Haupa jende, okerrena pasa omen da. Baina gogoratu, azken txampa falta zaigu. Ez zaitez erlaxatu. Kontuan izan berdeu norbera dela txertoa. Zure konpromisoa ezinbestekoa da. Zuregatik, guregatik. Ez da urrats bat ere, atzera. Ez jetxu guardia. Lortuko dugu! Zaindu zure burua eta ingurukoak ere bai. Distantziak mantendu, eskuak beti garbi. Hori da fundamentua. Danok alkarrekin, arraun! Primeran ari gara. Aurrera zaraut! Zaila egitezen denok, gure senidarik, gure lagunik, gure herritarrik, atzean ez lagatzen, bidean ez galtzen. Gure erantzukizuna da. Oraindik, lasterketa ez da amaitu. Animo zarautz. Elkarrekin, lortuko dugu. Ez etxi, eutxi. Jarrai dezagun, zaintzen. Ezin dugu ahaztu etsaia oraindik gure artean dagoela. Oraingoz txertorik onena arauak errespetatzea da. Mesedez, zaindu eta animo.